Begira, gauza bat egingo dugu gainera. Jarri zuen hemen, helduzuk nire mikroa. Horrela, perfecto. Zer modu zaude? Ondo. Bueno, Ondo. Oi, ikustezu. Emozionatuta, baina beste orokorrean generalean... Ondo. Bai. Olatz da taldeko amama. Atxona juntzan da, baina amonagatik. Emakume gogorra, biguina ere bai, sensiblea, sentikorra, aterpetxean batera eta bestera ez da geratu. Baina igual nabaritu dugu aititze falta denetik, ez da, Olatz bere betikotasun hortan ez da bilela. Igual apurtxo bat triste, igual patxal, zuek ikusita epaitu. Gustatuko litzak jarraitzia, baino benetazko bizitza gauza asko patu behar dira, eta sentidu horretan, beto de poner las pilas. Netzako bakizu ez. Apoio hona zan da. Bea alaitasuna zan, beak beti zegan dakai irribarre bat, beak beti dakazoz ez zu animatzeko, gaizki balin bazaude lehenengo eskua berea da, eta holako milaka gauz esateko azkat, ez? Bea guztiakin, nahi ikeragarri guztatzen zuten egia esan. Korrelazio Da, pazientie, bosaz, ni sortea daka ziren pazienti desiente dakate, Malko hiek asko esan nahi duten ezako. Bai. Bai. Muxu handi bat, bale? Nor ikusi dugun gure Argoitz, Olatz! Oraindik ere nabari duzu bere falta. Nik uste talde guztiak falta botatzea pilo Bere da. saltxa falta botatzen dugu kristona. Dano botatzen dugu, faltan pila. Bai, egia da. Egia da, eta gaina komenta behin da, Bai. Baina zuk esaten zenuen zuretzako bereziki bazela alako apoio moduko bat. A ber, uste normala dela, azkenian daude gauza batzuk, Argoitzek beti dauka beste ikuspuntu bat oso ezberdina. Osea, zuk pentsatzen bali mazu zerbait, Argoitzek da justu kontrakoa. Eta beti saiatukoa bere ideia zuk sinisten, eta bueno, azkenen oso positiboa zangutzak. Netzako bai, eta entzako ere bai. Ura falta denetik egia da Olatz igual itzaliago edo gabiela? Ni olatz ez dakit, baina orokorrean talde urdinari falta zitzaion olako, bai. Ara? Bai, etxarrean, baizik eta saltxeo pixka bat. Malizi pixka bat. Bai. Bueno, banik orain Olatz animatzeko, Olatz ez. Olatz eta denak ere animatzeko, detalle bat izango dutzuekin eta oparitxo bat ekarriko dizuet. Sardaila oparia favorez. Oparia handia, denontzako, Olaia! Eskerrik asko, Olaia. Opari handia, Hau, abioi ez ekarri digute. Zenolako kaja, hemen ikuste denantzako zerbait izango dela. Opariak. Zehoz esango da. Gora diota! Zer izan lekuan Argoitzekin izango. Oso, ondo. Paratxo. Ondo, eta zu? Guapo! Gabon, aitortxo! Ondo, eta zu? Kaixo, maite. Eta guapa. Argoitz! Zer moduz gara? Ebentxe, festa bati animakarri, baino, bandanokin, guztua berriz. Etxean aspertuta izango zinen gu, Noski baiet, igual, ez? bai. Falta botatzen aldituzu edo Noski. Kriston pila. Pentsatu ditu puta asko itxeko, baina guan denboa faltazuekin notia, Kabesos. Zer moduz ikusten dituzu? Telebizan ikusiko dituzu? Bai, bakarrik. Lastima. Katutxoarekin. Kaltutxoarekin, bai. Ikusten aldi ez da, eta hola. Ikusi zenuen zu joan dakoan. Negar batean Magdalena bezala oier nola jarri zitzaigun. Ze hitz gutxikin, zenbat esatean, ze politxa. Dice campeón. Bueno, hemen inork etzuen espero, nik ere ez dakitzuk etxean. Hori ikusita. Hombre, pues neire malko batzu eroitzitzaizkidan. Hombre, sentipen oso politxa da, zuek ezagut izana, esan nuna. Baina, bueno, momentu batean erabaki bat hartu behar izan nun. Eta, bueno, gauza bestera batea pentsatu, eta horregi, pues, beste batzuk egin. Da, tamalez, pues, danei, pues, asko faltan botatzen. Olatz omen dabil horrela gatzik gabe edo?
Ez daki gati gabe. Omentzean ere gatza. Oain omentzean ere gatza, asike. Ez baina bai, komentatzen da, hori, zu bere babesa edo nola zinen, zu faltatako. Ez, Olatz, nik esango nuke ere alderantzi izan dela, ez? Zeatik, nik uste dut, Olatzekin harreman oso nahi indet, eta uste dut, behakin harreman hori eukitzaetikan, besteengan pixkat errestasun bat eukidu dela, besteekin harreman handixo eukidetela, Olatzekin oso ondo eman nahizelako, eta... Pina egin duzu. Bai, eta lagundu nahi, bai, nahi, pina hori hortan sartzea, eta... Jak hemen zauden Argoitz aprobetxatu egingo dugu, eta biok elkarrekin eta zuek ere adi, gauzatxo bat entzungo dugu. Nik uste dut Olatzekin ozerbait pasadela, Olatzek mutila du, etxetik kanpo, eta jakin dut asteburu honetan, Olatzen mutila dela Argoitzen kuadrillakoa. Baina ez da zer gertatu? Ai, no. Zertan oiarritzen esateko liatu indiala. Gero, beste gauza bat. Zertan oiarritzen gehan? Gero, zuzun dola begiratzen dioten elkarri zeman negarre egin zuen eta ze filituna dago nor. Esplikazio bat, a ber. Hori usain egiten da Garmen duena. Zen olako petardazoa bota dugun Jaun-Andreok hor daukagu eguneko albistea eta dirudinez Argoitz eta Olatzen artean onda, kuku onda eta festa egonda. Hau da, gazteako tira saioan, Aitzola Ratibel lagunarekin edo, entzun genuena. Eseri Olatzen ondoan, ze... Sartza algea? Beraren zabakarri zila bat, propio jarrita daukagu. Oso ondo. Bueno, Argoitz, entzundakoak entzunda. Ba, zein nola da, multiko horrek itzein nola? Aitzola Ratibel. Kukukuko Aitzola Ratibel, bale. Bueno, besterik, gauza asko pentsa daitezke ez, osea, igual, nola esatea, nola esatu behar, gaina, gehala batzutan kromañonez, nola esatu behar? Troglodita bezala ez, ba, nik uste dute bai, hain azkar pentsatzia beti morbuan ganda, pixka trogloditare izan likela ez, ikusitezak egula bizita hontan beste era bateko erlazioak eukitzagula ez. Eta nik uste dut Olatzekin primerako laguntasun erlazio bat dakadala. Eta bueno, horri nahi pentsatu nahi bezu, hori gaina irratin saldu nahi bezu, besteen izena edozein modu nutzi nahi bezu, eintzazu zure lana baldin ba, primeran, baino, bueno, besteok ere ikusten dutela, ba, danekin erlaziona, opeintza saiatzen izela, eta Olatzekin olatea zait, osea, besterik. Olatz orain zu? Bueno, zeitan, ja ohituta, no, olako gauzak aitzia, ez dakit nola enteatuan bombarde hortaz, esan duen bezala. Bai, bueno, kuadrillan desente dia, esplika bingoet, bale, pilo bat dia. Batzukin erlazio gehiago daukate, bestatzukin gutxigo. Argoitzen kuadrillan, ezta? Bai, claro, eske pilo bat dia. Orduan, bueno, nik Argoitz ezagutzen nun aparte, lehendik ere bai, aspalditik. lehendik ane bai, nik taberna baten itetetelako, ando bainen lana. Hortik handator. Eta, bueno, ze esateuen, nahi bostaxolait, oso ondo pasatzen nahi naiz reality hontan. Argoitzekin oso ondo ematen naiz, oso ondo, eta esan da ere berdin ematen jarrituko. Orduan haiek esan dagoak ezurra kompletoa. Aguliatu ingala? Jode, nik amesteko lanak eukiko bat nitu, Jesus Maria. Ez da bia. Sentitzet, baina... Poa. Oain ontan, ez da bia. Beste txalore bat Argoitzi, ze Argoitz! Argoitzito! Equipo! Vale. Vamos, berrizela. Claro. Dale, joven, dale. Bueno, zein diagoen jatorra? Argoitz, ikusten dituzu txapelen azpian daudenak. Urrengo batean ja ez zaitut ez despedituko, ez ezer zuk nahi duzunean etorri, sartu, atera. Hemendik horrela libre. Argoitz Sánchez, eskerrik asko!